erraldoi horren epizentroa egongo da, bai, egongo da Bilbon eta egongo da Bizkaiko hirigunean. Ez da egongo aldaketarik, ezin du egon aldaketa politiko, sozial edo nazionalik Euskal Herri osoan, Bilbon eta Bilboko eta Bizkaiko hirigunean aldaketarik ez badago, eta hori ez da hausnarketa soziologikoa edo politikoa, hau da hausnarketa aritmetikoa. Ez bada mugitzen hirigunea, ez da mugituko Euskal Herria. Beraz, erronka handia daukagu, eta hemen ere konbentzituta nago urrats sendoiek emango ditugula. Bizkaia geldiri dago, Bizkaia aspaldi geldiri dago, inertziaz funtzionatzen du. Atzo egon ginen telebistan eztabaida batean, eta 4-5 bloke tematiko antolatu ziren, batzien turismo eta eventoak, baina ez zegoen etxe bizitza, ez zegoen gazteria, gauza asko faltatzen ziren, eta oso argigarria da zen motako errealitate virtuala proiektatu nahi duten, tapatu estali nahi dituzte euren gabeziak, eta Bilboko eta Bizkaiko hiritarrok dauzkagun gabeziak ikuskizunekin. Ondo daude ikuskizunak, baina atzean baldin badago jendeari bizitza duin bat bermatzen dion eredu politiko eta ekonomikoa, eta ez errealitate virtual bat sortzea nun danatan liderrak garen, baina gero arazo larriak pairatzen ditugun. Bizkaiak behar ditu hiru aldaketa potente, eta Euskal Herria Bilduren eskutik etorriko dira. Lehenengoz eta behin, munduan gertatzen ari den azterketa egokia. Krisi bat bestearen atzean ez dira kasualitatea. Ziklo aldaketa baten aurrean gaude, eta horrek dakartza bi bete behar. Alde batetik, aldaketa azumitzea eta lideratzea. Aldaketak egongo badira, eta pasiboa bagara aldaketak gainetik pasako gaituzte. Eta bigarrenik, aldaketa horiek jendearen alde jartzea eta instituzioak bihurtzea, ez orain arte jendeak perzibitzen duen moduan oztopo eta arazo bat, baizik eta segurtasun tresna kolektibo bat guztion eskubideak bermatu ahal izateko.